Ai, ama, zen leku eharra, hemen txinabil. Leku bat topatu nahian, toaia bota, eta lasai, saioa hasi baino lehenuo, siesta txiki bat inbiardeteta. Beitu, hemen txibotakoet. Hau dau, lasaitasuna launak. Bo, haber esnatzen nahi zen. Ai, ama. Ba, aitortu berbaizuete bai, egia zan nahiko beldurtuta nabil. Gaurko onbidatua, Maris Altxera bada, eta ez dakit dantzan jarriko egun gaurko saioa. Eta hori beak esateu. ETV-ko aurkezlea da, eta segituan ezautuko zuen. Saiatuko naiz deskantzatzen pixkat, bitartian. Ai, ama. Kaixo lagunok, eguerdion, eta nere alias, ongi etorri, zer moduz? Eskerrik asko, oso ondo. Oso ondo, gu bai gaudela ondo. Bueno, ez dizu eta aurkeztu behar nerea, badakizue teben alde batetik beste abilida da, zenbat urtean, ja? Ba, 21 ingo, Hogeita bat urte. Bai, pentsatzen balin bat, bajoiak emateit, bai, geota hobeto zaudeta, horrei heldu. Bueno, eta baki gaina aurten, bueno, zu beti zaude, nobeda berrikin, da zehose berria ekarriko zula aurten ebai, ez da? Bai, aurten gauza berrikin nator, bueno, guantxe prestaketa lanetan gabiltza, grabatzen, baina proiektu txiki badauka iraileako, baina, bueno, dena zizut aurreatuko. Ez aurreatu, baina geho txurrukine, esto no es normalen jarraituko zu, ez da? Por supuestísimo, irailean saio berriekin hasiko gea, tope, oso ondo moldatze gea, gaina badakizu. Ikustea, bai ez. Lagun bikaina dauket, osea que bai. Eta zukalden zemuz moldatze zean, erean? Joseba, ai, gaizki. Gaizki? A ber. Orduan bikote zinio bi ingo deu. Zuk itzein, danik zukaldatu ingo deu. Entzun, lau gauza da gizkitite, baina ondo. Lau gauza? Bai. Bueno, gero esplikatuko zein dian, baina gaur ingo deuna antxua batzuk beteta, gio entxaladia ehar bat patatakin nola ez, eta maionesa bat, mejilloiekin inda. Zegoixua. Aldi lagunak, saio bikaina dator, eta esautuko deu zertan ibilidan, bakiula, garatuko deu, eta zer datorren. Bueno, lagunak, eta nerea garatuko izuet pausuz pausu errezetakin nundik noa ibiliko gean, bale? Esan deuna da, antxua betetakoak ingo deula. Hemen txaskau, eula tximileta bezala irikita, garbi-garbilak, eskataketan akenduta, eta ingo deuna lehendabizi ontzen jarriko ditugu. Nola? Ingo deuna da, limoian birrindura asalana, baratzuri bat ondo txikituta, perezil pixka bota, boltxo baten jarriko deu, horrekin ingo deu masatxo bat edo, emulsio txiki bat ola sardezkakin, eta bertan ontzen jarriko ditugu, antxuak. Eta behin, onduta daudenian, hor 10-15 minutu dengo dia, ingo dituguna da, atea, urdai azpiko tiretxo bat jarri barruan, itxi, eta pasako ditugu irina, arrautzetikan, eta prejitu ingo ditugu. Eta izangoa, gaurko plateran oinarria. Eta esan deun bezala, lagungarri ingo deu, entxaladia ehar bat, ikustezuen hemen osagai guzti hauekin, dakaula patata, egaluzia, feta gazta, tipula moria, tomatia, piperrak enkurtituak, alkaparrak, olibak, ospin pixkat, eta gero hemen albaka, eta menta pixkat. Ingo deuna da patatak egozi ostian zuritu, laukitxotanin, eta beste dana puxketetan inda bertan sartuko deu. Eta lagungarri sartuko jau maionesa pixkat, maio muskuluena. Entzun, hemen dazkau muskuluak, ingo deu arrautza bota, muskuluekin birrindu, baino denaz dio botako. Utziko ditugu 6 bat, gio pusketak hartu, eta maionesa indakaunean barroa bota eta pusketa batzu topatzeko. Ingo deuna arrautza muskuluekin birrindu, eta gero olioa eta gatza bota, eta emulsionatu. Eta ingo deuna da, ensaladia pixkat, eta lagungarri antxuak, arruan urdai azpiko da. Zoragarri, ez da? Zoragarri, ezin hobe. Inbiar deuna da, martxan jarri. Azteko eta behin, beitu, egosten dakat hemen ura, jarriko deu patatak barron, bale? Bale. Eta, bestalde, ni jarriko naiz nazketakin antxuak ontzen jartzeko. Eta zu jungo zea beitu, ensaladia antzako, hombre, zeo zin beharko dez, Joseba, bai, noski, mingaina eman, eta lan pixkate bai inbiar deu, Bale, ba. Aziko zeana hemen, dena da, pusketetan botako deu, entxaladia batiteko. Bai. Orduan,
hasi adibidez, feta gazta. Vale, Laukitxotanin, eta berta bota. Eta gero jungo naiz ni gauza pasatzen, eta busketak egiten. Vale, Jungo zehazu, bale? errez ordun. Oso errez. Vale. Eta esan dakua, nik ontzeko hemen hartuko dut. Bai limoia, bai baratzuria, berezi pixkat, eta hasiko naiz nasketa egiten. Eta aldi berian, kontatu behar diguzu... Hasiko naiz? Bai, Ah, venga, ekin. Vale. Kontatu behar diguzu, zer nobedadekin etorriko zean, zer nobedadeak hau aurten, a ber. A ber, beida. Nere aliasen eskutik. Esango izuet, primizian gainea, Vale, Programa berri bat egingo dut, bai. primeran plataformarako. Ona, Orduan, euskerazko saio bat izangoa, eta ezin dizuet asko aurreatu, ze Bestela efekto sorpresa argitu. galduko deu, Vale. evidentemente, baino, izango da oso proiektu berezia, ze, bueno, nik sortua da, nik pentsatua, Ona. bueno, jendeak lagundu dit, ez? Azkenen proiektua prestatzen, ni bakarrekin posiblea daitea, baino oso proiektu pertsonala da. Eta oso ilusionatuta nao, ze euskal emakume referentei elkarrizketa sakonak, intimoak, goxoak, iteko aukera izango Ona, da. ez da? Bai, eta Vale. euskeraz batez ez, aspaldi da euskeraz lan itezetela eta gogo asko dauket. Eta ama hizkuntzan iten danean beti Asko zerrexo. goxoago itea eta errexago itea, Bai, ez da? eta gaina hain- Gertuago sentitzez ere bai igual, ez da? Bai, gauza asko esplikatzeko igual errestasun gehiago, ez? Dakau normalen gure ama hizkuntzan ite bali madegu. Orduan, nahi askotan erderaz, hitzak falta zaizkit edo askotan bokabularioakin, larri biltzen Niri naiz, gertatzen zaigu, pentsatu behar dugu batea, eta gero bestea esan, eta gero alden neurrian aurreatea, ez da? Batzutan hanka sartze dugu, gaina, esto no es normalen, adibidez, txurruka eta bilo, bueno, bai, ados. Erraparia. Oso ondo pasatze dugu, baina batzutan hanka sartze latzak iteite, baina bueno, Baina ondo galditzea. Ondo, bai, ondo. Hola idan bitartian, eta sano gertatzen bitartian, aurrea, ez da? Bai, eta oain horrekin prestaketa lanetan, grabatzen gaude, eta bueno, denboraldi berriakin estrenatuko deu, nik esperoet iraileako edo presteukitzea, ja. Bueno, eta ETV batean ikusiko du, saretan esan dezu? Saretan eta primeran plataforman. Ah, vale. Osa, denak deskargatu plataforma hori, ze oso erresa da gaina, jendeak askotan, esate jeunen, deskargatu aplikazioa, telebistarako, eta jendea... Piston lehioa. Erresa da, oso erresa. Telebistak, aurrengo telebistagoekin interneta eta dena dagoela, oso erresa da. Beste plataforma batzuk bezalaxe, primeran deskargatu, gaina euskerazko eduki pila bat dao, eta adibidez etxeko txikientzat osondo dao, eta gero nobedade pila batekin nahi dia, eduki asko sortzen nahi gea guain euskeraz, eta mereziu deskargatzea, eta hor txaukitzea, pues... Bai. Beste Bertako gauzak plataforma. eta gure hizkuntzan eta gure aurreiteko, ez da? Hoi da. Eta zezan miarezun nerea, esan dezu 10 gonbidatu eukiko dituzula, danek emakumea bakazu baten bat aurreatzia, zenekin izango aurrenengo adibidez. Ezin dut, ezer Ei, aurreatu. Vale. Ezin dut. Zegai jorratuko dia bertan, zer topatuko deu? Gonbidatuan arabera, gai bat aukeratuko deu. Vale. Orduan, bai izango diala oso elkarrizketa pertsonalak, eta bai itzeingo deula askotan telebistan edo beste inun itzeitez dian gaien ingurun. Bateze, emakume bezala, gure bizitzako momentu askotan nola sentitu gean, gure sentimenduk zein izan dian, anekdotak, pasarte kontatuko iteu, eta beti ni saiatuko naiz, ez da elkarrizketa normal bat izango, ez da galderak, bota eta ja. Ez, nik beti nire esperientzia kontatukoet. Adibidez. Osea, zure bai hasiko zeta, zure esperientzik ebentzungo ditugu, eta bai Hori da. elkarrizketa izango, bi lagunen arteko bezala. Bai, bilak ingo deuna da, gure esperientzia aportatu, eta nola sentitu gean, nola aurre indieun bizitzak jarri izkigun oztopoi, arazoi. Oso ondo ongo, azeatik, zu normalen filtro gutxi askazu, eta hor telebistan moztu iteizu, eta hemen ez dizu. Zu zean hausila, ez dizu, inorren moztuko, ez da? Hombre, zuzendaria nire Gora naiz, etorriko osea zea que- orduan, ez da? Egia da, programak ez diala oso luzek izango, kapituloko 21 minutuko 20 minutukoak, izango, bale, bai, gutxi gora bera, baino bai, inungo tabui gabe itzeiteko aukera izango dela. Osea, nik elkarrizketatu beti esateiet, lasai esan bota beharrekoa, filtroik ez da beraien zate. Orduan, asmoa da azkenen bin arteko erlazio polit bat sortzea, konfiantzazkoa, eta hortako zuke bai emanin behar dezu, noski. Dudik gabe. Eta ezin dezu ibili ez da beldurrez hau esan, o bestea esan. Orduan, asmoa hoi da.
Ondo. Bai. Irrikitan gaude, eta bakizu ja Oso noiz estrenatuko, noiz izango na Ez, horrengoa. ez, Baina hor oraindik txintxilika ez. geldituko dira, ez da? A ber, sare sozialetan jarriko de, osea, nik tabarra eman behar dut, horrekin Joseba, osea, que lasaion, ze jendea enteatukoa, saiatukea promo politiak iten, eta jendea enteatzea, estrenaldia tope izateko, eta gero, bueno, sareetan ebak ezu gaur egun dena zintzilikatzeala, orduan ez bada leku baten besten ikusteko aukera izango dugu, bai. Aizu, igual oso hondik edo nahikola. Ezin hobe, Bai? ezin hobe, oiek ja bolea bota, Venga, ba. eta guain hasiko zea adibidez, tomate txokin. Vale, perfecto. Tomate txoke nahazu erditikan, edo Erditik, lautanin, vale. edo ikustezun bezala. Vale, Bai. perfecto. Bueno. Eta hoxe, ezin dizut gauza asko aurreatu, baina bueno, Vale. nahiko horrekin, ez da? Orduan salte ingo dugu, esto no es normal, ez da? Txurrukin ibiltze zeana. Esto no es normal. Esto no es normal. Hor nobedadeik topatuko aldeu. Bai. Denboraldi berrian. Baita ere? Bai. Hasiko gea beti bezala. Bai? Bai. Iraileko bigarrengo asten, estrenatuko dugu denboraldia, eta xobe aldaketak, bueno, xobe ezkolpetik etorriko dira, baina pixkat aurrea etorriko dira aldaketekin. Arrankatze dugu denboraldi berria, programa berrikin, eta 56.000 euro baino gehiago dazkau boten. Ja. Kriston zakua dakau. Wow. Orduan, bueno, Igual ni jumbiarko, nahiz aldez jun ni. hombre, junalko zenuke, Joseba, baina ez Junalko dakit nun, niko ez da. ondo gehatuko gehan, ze horrek emate bali mazu. Ez. Un poco mal, no? Bai. Baina, bueno, Bueno, gonbidatuko izuet, Aitxu. Nik irabazten baet, danontzako jarriko premioa, danontzako. Noizian behin saio berezik iteiteu jende famatuak indaola, horrea etorri behar dezu, Joseba, Gabonetako edo berezi bat ite balin badeu. Ba, Claro. bueno, amoldatzia Deituko izute, Zuek deitu. Nik Hitza hartzi izut. nahiko liauta hoten naiz egia esan, baina Ja, bueno, ja, aldeten hasia, neurrin, hasia, aldeten eskusekin. neurrin azalduko naiz. Ez, baina egia esan oso guztua gabiltza. Saioa erresite deu. A ber, txurruka dakat aldamenen. Beakin errex. Txurru artista. Nik aspalditik ez hautze txurrun. Nik ezautu nun, bakizu noiz ezautu nun. Bea, Nakor Market nere oso laguna da. Ah, bai, Nakor, konkiz bai. ikasi irabazizuna, Zarauztarra da, Zarauztarra, Nakor, bai. karateka, eta, bueno, bomberua, eta gainbeste gauza dana. Bai. Eta, beak, elkarrekin egon zian, konki zintzuen ian, Bai, eta egia. orduan etorri zan, batxurru zarautzean, Nakorrekin, eta hor ja elkar lagun inginan, eta egia esan beti eukide gorzo erlazio ona, eta egia esan behar xelebre da, eta ni beste bat, eta elkartzen ganean, xelebreke jakititu, eta earki pasatzen du. Baina mutil zintza da. Bai, etxako mugua, bai. hala da. Oso lankide hona da, bai, egia esan oso ondo moldatze gea. Bin arten pinpan hor txeite deu, eta arratsaldero aitzea ez da erresa, askotan, bueno, azkenen aukeraz ez ezun pertsona bat jartzei zuen aldamenen, eta lankideakin konexio bat eukitzea, ez da beti, ezin, gertatzen. bai, Osea, batzutan bai, beste dudi batzutan ez. gabe. Baina kasu honetan bai, Eta osea, gu txurrukin lanetik kanpo, zaila da eset, orduan, ez. eta zukine, eta bilon artean, erra bikotik Lanetik kanpore askotan eote gea, osagartegia tokatzen osagartegia, afaritxok... Hori hona da, zeatik, eta gainak geho, lanen gaudenian, lanian buru belarri eta gaudenea, eta kanpoan gaudenian, kanpo gauzeta, ez da? Hoi da. Jakin banatzen, ez da? Hombre, zorionez, gure programa... A ber, nahiko katxondo da, gu egia esan seriotasun momentu asko ez dazkau programan. Orduan horrek erresago, eta giro hobea sortzen, eta dena. Guri hemen Zutxuku berdina txukuna pasatzen. izai, osea, yo tengo aquí un caos, Hori, hemen dakazu, behitu, hemen dakazu, prestatuta, txukun, labana pasa, eta geho mai gaina pasa, algo bale? no me estaba fallando, vale, hau xezan. Es que, claro, nik ikusten zaitet hain Oso ondo zoaz, txukun garbi eta ondo goaz. Mak ikusi da. Bueno, launak, eta hemen txe, lehendabiziko urratzak eman da gero, ikusi zuen bezala antxuak ontzen dazkau, entxaladan lehendabiziko urratzak eman ditugu, eta zu nerea entxalada salia altzea. Bai, dana gustatzen zait. Dana gustatzen zaizu. Bai ikusiko zu, asko ikasiko du, zera goaz, oinatira, bertan amaia egongoa gure zai, eta eakutziko igu, entxaladak ze garrantzitsua dian, eta nola kudiatu, eta nola bete, eta bueno, ikastea goaz beti bezala amaiakin. Goazen area. Eguardion, Joseba, ongi etorri oinatira, zelako egualdixa, bero, hortuak borborrian, baratzak dauz zoragarri, azoka, baserritarrak ekarri oskue, barazki pila bat, eta gaur, ensaladakin gatoz. Animaik esarai, etorri nere bulegora. Zer da ensalada bat? Askotan dudi etorteixako, ez da? Menu bat jatera goia zenian, lehenengo plateretan egoten dira, baina gauza asko balin badako jo, danati balin badako, ja plater bakarra da. Zer ere eman bide dau plater osasuntxu batek? Ba, ikusten dozen moguan, 3 kolore dia, berdeak, barazkiak eta frutak, kolore horia ero naranja karbohidratuak,
diala ogisa, pastia, arrozaro, patatia, eta kolore gorria proteinak. Ordan gure eguneroko jatorduak eramen bidabe eskema hau. Eskema hau jarreketan bu, orekatuta goiaz. Plateran oinarrixan egongo dia barazkiak. Eta esaten dunean barazkiak, dia garaiko barazkiak, zer daku oin? Daku letxuga ederrak, kolore desberdinetakoak, tomatiak ja martxan dauz, daku asenarioa. Horreri, gehitu eskero, ondoren, patata purtxo bat, arroz apurtxo bat, pasta apurtxo bat, esaten dut, apurtxo bat. Zati, horretan, egongo dana da, 125 bakarrik. Izango da adorno bat. 4-5 koilaraka da bakarrik. Horreri, itxesako diar, lehenengo platera entxaladarena. Platerro osasuntxu hori, osaketan dunean, beste 125, kolore gorriduna, proteinak, hor ja bigarren plater moduan hartzen da, ja bakar moduan hartzen da. Eta gaur, preparadozkoen ensalada honetan, protagonista proteina bezala, dau arrautzia eta atuna. Holako entsalada bat hartu eskero, plater bakar bat izango zen. Proteina mota desberdina daku. Animalizetik datozenak, kasu honetan arrautzia eta atuna, edo barazkitatik datozenak. Hemen dako zue, aurrekaldian garbantzuak, edo txitxiroiak eta idarrak. Eta gero, ensaladia ze egiten du adornau, koloria emun, ze falta esaku, koipiak. Koipe printzipala, oliba, olixo virgina, erabiliku, baina esatik ez aguakate apurtxo bat, hemen gertatu dozko imouan, ero olibak, ero frutu lehorrak, ero asixak. Astuta gauz, asixak janin bidiala. Kasu honetan, kalabaza pipak ekarritu. Eta gero, atrebi ingo gara. Ausartu ingo gara, fruteruan geraketan dian fruta horreikin, gozua dauzenak eta askotan ez dakigula nola jan, ba ensaladan oso gozua dauz. Ekarri du sagarra eta pina. Entsalada basiko oneri, kontzerba batzu zartzia be oso ondo etorten da. Kontzerba despentza osasuntxu bat eukitien garrantziaz, berbain ju askotan. Piparrak diala, orburuak, kardua dala, horrek gindilak, bebaita, ensaladan adornaiteko oso gozo beraketan dira. Eta bazkaiko oreka hori topaiteko, plater osasuntxua osatzeko, gaurko aukera, ogiak arri dut. Ogi integral bat, plater hori osaketako. Bueno, Joseba, eta gauzak erresteko, planifikaiteko, antolaketako eskema bat preparau dutzuet. Kasu honetan, 150 izango dira barazkiak, garaian garaikuak, frutaren bat zartuko baita. Eruango dau, hidrato karbonua, karbohidratua jarri du gure kasuan gaur ogisa, baina artoa, arroza, pastia izalekela bebaita, eta bukaketako proteinaren garrantzia. Arrain mota desberdinak, daku oliaskua, daku lekaliak, ordan honen bitartez, gero saltza bixi batzuk gehitu, badaku ja platera osatuta. Entxaladak adin guztietan jaleike. Uniak urte betetik aurrera ja ensaladak jaten daue gure jantokitan. Kontu honekuiku digestio astunak ero txarrak dakoin familiar ero pertsonakein. Kaloria gutxi dako ensaladiak, baina lan handixa enbide gure urdailak hori xeeketako. Eta noiz jan, betik eguardixan kasu honetan, hobeto, afaixa baino. Joseba, zer ikasi du gaur? Ensaladak importantia diala, ez da? 2 barazki plater janbidia, horreitako bat, gordina balin bada, hobeto gure gorputzak vitamina eta mineral pila bat hartuko dau, urten atrebiu ensalada barrexak iten, eta ondo pasau dara. Eskerrik asko, Amaia, zurekin gubeti ikasten gaude, eta guain, jendia kasu inbiar dio, Zeatik ikasi iten deo, baina gehiago batzutan nahi deuna botatzen duen ensaladara, eta egia esan, ze aholku errak eman dituzun, eta errezak egia esan ikasteko, ba, kasu inbiarko jo, ezta? Nik dena apuntatu Joseba. Bikain, apuntatu, Perfecto. eta gio kasu inbiar zaio, Bai, egia da, bai. Bezarka da hondi bat, Amaia, eta hurrengoan zure zaiongo gehiamen ikasteko. Gurian jarraitu behar dugu, hemen entxaladakin hasi zaigu nerea, eta jarraituko zu bertan osagaiak botatzen. Badibez, oliba hauek mosten jungo zea. Vale, perfecto. Igual patata hauek. Ja, egozita eta ditut, hemen txedazkau, eta ingotuzuna lehendabizi zuritu, Vale. eta bertara botatzen jun. Eta txukun ibiltzeko,
azala botatzeko zerbait, ja, bale? ontzitxo bat emango izut hemen. Perfecto. Hola jutezea, azalak berta botatzen. Vale. Eta zuritzen desunean, ja, maigainen jartzen zu tablan gainean, Vale. eta ja mosten jartzen. Vale, oso ondo. Eta ni ere, Venga, ba. ontzen utziko epixak giore antxok betetzen jarriko naiz, baina lehen da bizi jungo naiz zukin ensaladiako osagaiak bota. Ensalada izango, ensaladia ditzen nahi baina ensalada izangoak jo, maionesa pixak jarriko jaura gainean. Zeuxua. Eta honekin batean, kontatu bihar diazu, nola izan zen zure hasierako ibilbidea, nola izan zen, esan dezula, 21 urte zuazela ja telebistan, baina lehen da biziko urratzoiek nola etorri zian, nola hasi zinan telebistan? Ba, kasualidadez, hasi nintzen. Egia esan, ez nun gehiegi pentsatu, hasiera hortan, zetorri zitzaiten opari txiki bat bezala. Ni ordunean, Ibarrako garagardotegi baten lanen. Vale. Karlatz izeneko garagardotegi baten. Eta bertako lagunek eta nagusiak oso erlaziona izan detela beti. De hecho, dula gutxi bertatik pasan nintzen Ibarratik eta bisitan junitzen. Ze oso oroitzapen politiak dazkat garai hartako. Zumat urte zen euskan antzen denien lanian. Ba, 18 urte. 18 urte, vale. Eta intziaten kuskuseroak programako broma bat. Bai, Ilaski Serranok aurkeztezun, da zan kamara okultako programa bat, eta, bueno, ni tabernaleon lanen, etorri zan mutil bat, bueno, hile hartzen hasi zitzaiten, napolitana txarra zehola, etzehola, eta ni, bueno, orduan mala hosti desenten egan, eta... Guain bezala, baina guain kontrolatu itezu. Guain bastante kontrolatze, Vale, edadeak lasaitasuna eman dit, eta ikasiet poliki-poliki, baina orduan ez, eta, bueno, atean un ere anuetar garbo hoi, eta... Bueno, gustatu zitzaien, gero, gertatu zen gauza bat, bakizu telebistan batzutan gertatzeala gauzak igual ez diala ondo grabatzen, da errepikatzeko eskatzei duela, eta bat eta beste, eta ordun nire bukaerako erreakzioa berriz grabatu behar izan zuten, ze ja esateziatenen dena broma bat zala, pues antza kamarak etzun ondo harrapatu nire reakzioa, eta ordun esan ziaten, nirea berriz zingo dezu, harritxu urpegiana, eta lekual da honeo. Fácil. Erraz. Claro, nik ispilu aurren hainbeste den bozertako pasatzen Plazandrea, da nahiz da ni hemen plazandrea. txora geritan. Eta orduan, inun berrize momentu hoi de, que fuerte, ez dakizte, dena broma bada. Bueno, eta orduan ikusi zuen nahiko teatrera nintzala, Artista uta zinala legian. eta deitu ziaten kastin batiteko. Kastin batiteko, orduan, aurkezle bila zebiltzan betizu Vale. programara. Eta barkatu, zuketzen nun ikusintzuneko eserrein da eserrez, Ez, nik bigarren batxirgoa bukatu nun, eta ikasketak hor temporada batez utzi nahi nitun, pentsatu behar nun zen nahi nunin, zer ikasi, zerrez, eta gurasok esan zeten, bueno, pues maja, bitarte hortan zerbait behar dezu. Eta lanen hasi nintzen hor garagardotegi hortan, eta hor 6 hilabete nitun lanen, eske ez nun gehioin. Ze gero kastinako deitu ziaten, beti zurako aurkezle bila zebiltzalako, eta izan zen bastante shock, porque de repente, bueno, kastinen denetik pasan zitzaiten, ze... Nola izan zen kastin hori, nola dituzi zuen, da Mira. nola izan zen. Deitu ziaten, tal, kastin badao, betizu aurkezteko, Iban Etzun ez da Garate. existitzen, betizuk orduan, oia Bai, martxan zion. bai urte bete zemakiten, Vale. zuzeneko saiokiten, edo gehiago igual zemakiten, aurretikan ilaskire ibili izan, eta Ibanek aurkeztezun Iban Garatek Bai. zuzeneko saio bat. Orduan zan, eguneroko saio bat, aurrek telefonoz deitze zuten, parte hartze zuten, sarik irabazez zituzten, eta beak itezu, baino beak orduan ikasketekin konpaginatu nahi zuen, eta ezintzun egunero haitu. Orduan aurkezle bila zebiltzan, eta emateunez, ez zuten aproposena aurkitzen, nahiko denbora zemakiten, bilaketa horrekin, da errepente ni agertu nintzen, Eta danba, bingo. eta bingo, porque izan zen hilabeteko kontua, osea, nik kastinain, eta aste gutxita kamera aurren jarri nintzen zuzeneko programa bat iten. Benetan, zuzenekoa gainea. Bai. Hor pasazan bira, hau ez dut kontatu inoiz, telebistan. Kastina itea junitzanen, Bai. bueno, nik nekan, belarritako bat sudurren, aro bat. Bai. Osea, aro bat makarra, pinta bat zekin. Erdin. Bai. Txekorra bezala. Ez, txekorra vale. ez, hemen aldamenean ekan, Vale, bastarre, vale. baina ondi xamarra zan. Gero, flekilloan ekan puntan hola moztuta piko Bai. baten nik neonen moztuta. Junitzan, txaketa batekin, hola, lepoaino lotutako txaketa, osea, enun, Itxitxilla. bai, ni eskotez, ni nada, ni joan, eta aizpak esan ziten etxetik atea baino lehen, nire ezpa 5 urte txikigoa, itxaso, esan ziten, nerea, nahi bazaitue, zean bezalako xe hartuko zaitue. Ez aldatu ezerre, osea, ez hasi guain, jazten zuetzean bezala, okentzen belarritako, tal. Tala izan zen, osea, ni izan nintzen, eta kastin hortan pasazan, iritsi nintzanen area, nahi izan ziaten. Iban sustituitzea zatoz. Eta kastinea sartu, eta Iban antzan.
porque Iban kuskusero bada, nik gero ezautu demorakin. Are dena kontrolatu nahi zuen, zein dator, Danata zein ez, gehiago. tal igual. Danata gehiago, zautu Eta dugu, ni, klaro, sartzen nahi zarea, eta ikustet Iban, ni bea sustituitzea ni joala, beiratu nu nola, ni jarri nintzen kardiaka, eta esan, nahi tipo honek nola? Osea, nola beiratu behar dit, nik kastina aiteten bitarten, nik ezin dut ondoin kastina hau. Beiratu nion da esan nion. Kastina ingoet, baina bea kalea teatze bari bada. A tomar posako. Zaila hasi zinen zure... Hombre, eske nik esan, nik hau ondo inber bali bat presio gabe inbehar, osea, presio gabe, ja nahiko presio baneka, baina ezin nun, osea, bea, nahi behira hor ez, osea, nunke ba. Eta... Sí, ona. Bea, Bialdu zen duen gaixoa hortikan aurrengo gunean, on pusketa Kastinan bada. hasi zinen zure ikutuak ematen ja, ordun. Bai, bea gaina zintza da, eta belarri jetxe zituen, esan duen, bale, kanpateako naiz, inun, da gero hartintziaten. Ona. Eta hor, betizun sartu zinen, eta zenbat urte? Ba, betizun nituen 4 urte. 4 urte. 3 urte zuzeneko programa iten, eta gero 4. baten ingendun karaoke bat, aurrentzat, herriz herri, utekinan, egin kantu izena zunak, estan esperientzia polita, eta gero ja betizu bukatu zen kluba ja itxi zuten, eta pena bat izan zen, ze... Bai, xatikan jode, gaztek eta ze guztu ebiltze zian, eta ze... Bai, klubak istona zan. Klubak iston indarra zekan, Bai, ez da? Atletikeko klubak eta gero, bigarren klubik handina zan, Euskal Herrin. Ope. Errela, baina gehiago, mekatxela. Bai. Orduan bai, garai hartan bai. Garai hartan bai. Bueno, hoi guain txikitu nabazu, Txikitu, lau venga, kitxotan, eta sartu ja, entxaladen ordazka hoia gauza Vale. txikituta, oliba falta zaizkigu, eta gero belar pixkat, eta gainuntzekua. Vale, nire hasiko naiz ja, hemen dazkaun nantxuak urde azpikoz betetzen. Ikusiko zu, zerbait simpli egingo dugu, Moztuko dugu hemen urde azpikoa tiratxotan, eta ez diogu gehiagi sartuko, Bira eta dauditia, dago bat jartzi azpilan, urde azpikoa jarri bestia gainean da itxi, edo batekin tira fin bat jarri, eta bat beha hoi itxi, eta hoi ingo dugu gorkuan. Desberdin egiteko. Zuko habilidade dakazulako, ni etxen jartze bana izo egiten, Bueno, bai, habilidadia, indageo habilidadia hartu itea. Ja, bai, desde logo. Bai, nik hori esate jendeak, nik ez dakititen tortilla patata, karo, behin das basaz batea, Ni hoi tortilla trampa patata, da. bai. Lehen esan dizut gauza gutxiten Ez dakizkitela. que arraizopa ni ez dakizuten, igual ez tezulagin. Ja. Jarriko bazinan iten, igual aurrengoan ez, bigarrengoan ez, baina jutezea txerrek itxarraka. Ja. Biziletan ibitzia bezala da, dana ikasitea, Bai, ez nahi da? pasatzen zait, adibidez, amak roskilla oso goxokite ditu, Bai, eta rezeta apuntatuta dakat, eta dena, baina nola osaldin behin iteten, ja. pues, inbehar dituten aldiro amai deitzi, eta ama esto como era, porque ez dakit ez da nundik hasi. Ama orduan bitarten galdetu, baina Bu, dana nik- ondo apuntatu Ama, jarria, idenatako. Hasieran bakarri bizitzea junitzanean, bueno, deitzen nion da, ama, lenteja batzuk itxen enekin. Osea, ez nekin, vamos, ez detelako inoiz atentzio jarri, eta ama beti jo sukalden oso ona, eta orduan, Inda amate iguenian, askotan ez du Claro, garten claro, atentzioa, baina claro. gero inbiardean ian, Hoi Bueno, da. ikustezu hemen antxuak onduta nola behatu dian, Beitu ospinetan ja erdi sukaldatzen nahi dia. Bai. Hauek baten baino gehiago ja olaxea jango zituen ja. Daude ja erdin da. Eta jarriko deuna da, tiratxo txiki bat, urde azpikoana, horrelaxe, gehiagik gabe. Eta ingo deuna da, horrela, itxi, besti gabe. Liburu bat bezala. Liburutxo bat bezala, horrelaxe jarriko ditugu danak, bai. Ba, nerea, klub de taperren ikusi nizun. Hor, ze prestatu zenuen, naiz ondo goratzen. Ezin du beste zerbait iburu zitzen? Buah, beira. Zer, gaizkik pasatzen duen ala. Ez, gaizki nun pasa, oso divertigarria izan zen, da oso ondo pasa nun, gertatzeana da. Oso zaila dela, zerbait sukaldatu, Bai, eta gero hortik 2 orduta taperroi iriste zaion pertsona horrek baloratzea, batez konpetitzen nahi danen, eta gero janarioi, pues askotan, ez talako, ez zer gauza, taper baten sartzen dut, ja itxusi da, ez da egin behar da justua. zerbait berezia taperrien jateko. Claro. Zeintzen unzuk, zeintzen Nik un, a inun ver. fidegua, porque Fideuá. nire espezialidaden arten Ja. dago fidegua eta paella. Baina direz paella eta arrozak ez dira, hoi bai da momentuan jateko gauzak izaten dira, ez da? Ja, Segatu baina- zaitun, pizkatola txabola iteko Bai. zementua bezala. Bai, nire fideo... Txabola iteko. Hori gertatzea arrozak ira. Ni esaten dut, arroza da honian, fideua da honian, olako gauzak. Jendia Bertatik, mailan egon behar du, bai, zu bukatzeko pa. gauzela. Bukatu dut, jun Total. maira, eta jendia, esko garbitzea. Ez. Arroza juten nahi zaitela. ez Total, aldala. total, eske pasaitea, edo gero, ez da berdin. Ez da, berdin. Orduan nahi Bai. fidegua oso ondo ateatzen zait, fidegua de marisko iten normalen. Ope. Baina, iket momentun jateko, eta gaina nahi gustatzen zait paiera bertatik jatea, Claro, bakizu? claro. Bai. Eta etzan ondo atea.
Gaina Ana Goitianekan, bueno, bakizu hor ez da jakiten Ez dakizu zein zeinen kontra. alkazarentzan, bale? Madariaga eta Ana Anak badakit, intzula bular batzuk egin oi askoanak, saltxakin, le di una caña, tío. Baina gero barkamen askatu nerenean, jo, jakin izan manu, zinalaba, nitxun esango gauzoik, baina hori gara claro. izan behar du, honarren beti takatzaka, ez da? O puntilla atea berra, no? Bai, eske zer, bete atea behar diozu zer, porque gaina ni bakizu ze oso kompetitiba naiz. Bueno. Eta orduan, ni neon a muerte. A muerte, esan neon, bueno. Kunbiardan bezala lekuta. Eta dena zeon goxoa, baina, klaro, azkenen esatea behar diozu, ez? Puntilla da nahi, pixkat, eta gero, esate izutena, taper baten gauzak sartzen dituzunen, zaila da ondo gehatzea. Nagia esan? Baina aukeratu inbiar da, igual sartu behar dia, ez dakit, esate batik, ensaladilla bat. Por ejemplo, antzeko zergaitatzea. Bai. Gio, bai, ogileak eta zehose kurruzkaria nabazu, kanpoan utzi, gio momentu montatzeko. Bai, baina jendeak orokorren oso ondo sukaldatzeu, ostras. Egia, nivela hori da, egia da. Eta gero dano da kauzu esan duzun bezala, gure errezeta erregina, nire fideoa, o beste arrai sopa, o bestia bere bularrak saltzan. Eta errezeta erregin horiek beti honak egoten dira. Zeatikan, esan deuna, leno, jende horrek behin da berriz indulako errezeta horri, eta ja kailua dakalako errezeta hori. Claro. Normalen bai, gainazoaz con todo, eta zure errezeta estrella itezu, porque etxe arriesgatzen. Evidentemente. Dudi gabe. Bueno, launak, ni hemen txebetu, azkenengo antxuak inabil, hemen nereare ia patatan zurituta txikitu ditu, eta esan deun bezala, ia dana biladatuta dakaunez, kungo gea, erreportaia ikustea. Vale. La Cabaña del Carmen deitzea, eta ikusiko zuze gauza goxua prestatzen dituen bertan. Guazen area, segituan gaude vuelta. Eguerdion, Jaione naiz, eta gaur Gasteizen gaude, La Cabaña del Carmenean. La Cabaña del Carmen, oindela hilabete batzuk irekizela, oindela 30 urte bazegoen mexikar restaurante bat, eta bueno, jende berdinena zen, ez? Hortik, pasaintzan izatera patchwork tailerra bat. Horregatik, daukagu, hainbat gauz patxo horrenak einak, eta, orain momentu honetan saltzen dira baita. Hemen jateko gauzpilo daude eta guztiak super goxo. Badaukagu egunero dauden gauz batzuk, jateko, eta hemen deitzen dugun moduan para picar, etortzen zara lagunekin zerbait hartzera da listo. Eta gero, astero edo 2 astean zehar, egoten da pintxo estrella edo plater estrella, esan dezakegu. Orain, tokatzen da pulled pork. Oso goxo dela, briotzeko ogia eta txerriko okela. Daukagu beste pintxo bat super gozo dagola, legatzako pintxoa eta bakalaia baita. Horretaz aparte, barran egoten dira normalean pintxo pila bat, eta garagardoak dira bereziak. Direla guztiak autor garagardoak, euskal garagardoak dira. Momentu honetan ditugu 2 Gasteizkoak eta beste bat Hernanikoa. Gaude sukaldean, La Cabañako sukaldean. Gaur daukagu gurekin, Iker, Cabañako bazkide bat dela. Eta sukaldaria, noizki, kaixo Iker? Kaixo. Bueno, gaur pintxo berezi bat egingo dugu. Antxoa txangurrorekin. Eta pikillo piperrekin. Super gozo dago niretzako, da bereziena. Gustora jaten dut aldudanean, egunero ez, ostiraletan izaten da normalian. Lehena eta interesgarria da eta importanteena da nondik etortzen den antxoa. Antxoa normalean Getariatik ekartzen dugu, gatza botatzen diogu, ainanako gatza, bai? Gero irinan botatzen dugu eta irinarekin ja badagonean botatzen diogu txangurro gainetik eta gero beste antxoa bat gainean jartzen dugu. Ikerrek asmatu du, hasi zen frogak egiten, eta txangurrarekin, txangurrorek gabe, piperrarik gabe, eta azkenian dena batera egin zuen behin, eta, éxito total. Irinatek ateratzen dugunean, botatzen dugu arrautzara. Eta hortik eramaten dugu zura, eta olioarekin frigitzen dugu.
hemen sukaldaritza esan dezakegu erreza dela, egunerokoa, ez direla egiten plater bereziolan oso gauz goxoak, eta hori bai, superimportante eta interesgarria dela, beti dela euskal produktua, hori bai. Eta hemen Gasteizen erositakoa, Gasteizko Abastos plazan, hori nabaritzen da, eta jendeari gustatzen zaio pilo. Adibidez, baitugu patatak brabak, Arabako patatak normal hori izan behar, ez? Eta gero tortilla patata, osea, da superona. Rabak, baina txipiroizko rabak direla. Hemen gauz bat nire gustatzen zaita asko baita, deitzen dela las espuelas del comendador. Hori da, hemen egiten den gauz bat leku bakarra dela. Eta da, saltzitzar franfur batzuk eta erdian guacamole. Supergozo da, umei gustatzen zaie pilo. Bueno, badago, bukatuta, pintxoa eginda. Antxoa txangurrekin. Hemen geratzen gara, lan taldea eta Jaione zuen zain Gasteizen, badakizue, La Cabaña del Carmenean. Nahi dazunean, ikusiko gara. Eskerrik asko. Agur! Ai, ama, kuadria, hoi da hoi antxua beteta, Ai, ama, txangurro eta guzti. Hoi ni daztatu inberde, guain, simple gehiatu naiz niemen urdaiazpiko pixka sartuta, Zondo da hori, bai. Ontzen jarri dugu eta gure ikutuare bai eman dio, Bai. Bueno, lagunak, mila esker, goxatu arazi, eta goxatu zueke bai, garrantzitsua data. Hemen ningo deuna da, behitu, antxuak hemen dazkau, irina arrautza, eta prejitu. Honei energia pixkat emango jau, bale, martxan jartzeko, osondo, hau ja, berotzen dakau. Bestalde, entxala dau bukatzen junbiarria, eta bukatzeko, bota berdeu, hemen da gaun osagaiak, baina maionesa berezi hori bai prestatu inbiar dugu. Eta maionesa berezi hau prestatzeko. Ingozuna da, behitu, muskuluak, atako dituzuenea, 8 bat. Bale. Gio horiek labanakin puskatuko ditugu, eta maionesa bukatuta da honean, botako ditugu pusketa batzu topatzeko. Gainuntzeko ingozuna da, berta bota, eta arrautzakin ondo birrindu. Eta ondo birrinduta da honean, jungo gea, ekilorea botatzen, gatza pixkate bai botako jau, eta horrekin maionesa ingozu. Bakiz maionesa iten. Bueno, laundu beharko jazu. Baina saiatuko geha. Mira, bakizu kontatuko izango Oliba zabat. pixkate bai botako, bota. 16 urte neuzkanen, eukinun garai bat, Bai. meriendatzeko aliolia nik itxenula, Bai. eta ogillakin jaten nun merienda bezala. ¿Qué te parece? Ona. Temporada bat eukinun. Temporada bat, ze batzu ja, ze gordinikan bota, osea, maionetza ditezen un batzu iduna, eta hoxe untau, eta barroa. Bai. Ez que gila esan ze gauza hona dan, Qué rico. ze gauza maionezakin, Bai, desde luego, desde luego. Asko launtzeu, baino, pixkarrak dura, arrotu gabe bibilear geha. Bueno, eta 16 urtekin, nahi zuen dana ja maioneza. Bai, desde luego. Eman eurra. Gero kiko zure denbora. Hori da. Bueno, hau esan dakoa, lanian jarriko gea, antxoitak hementxe, behitu, antxuai, gatzik ez diot bota antxuai. Botako jotena da, pixkat, arrautzai, behitu. Zergatikan, nola barruan urdai azpikoak haen, gatza botatzen bai hau, igual pasa ingo gea. Orduan, Ez que zaila da, urdai azpikoa da honen rezeta baten kalkulatzea. Bai, batzena. beti daztatzen jun behar da eta ikultzen, baina nola barruan bakan, botaio arrautzai pixkat, eta geldituko da bere puntxuan. Ezin hobe. Eta hau egin behar ditugu, irinetik pasa, arrautzetik eta prejitzen. Vale. Eta, hoi txikitzen naizea, Bai. eta gero birrinduko zutena batea. Perfecto. Oso ondo. A ber, hau listo. Vale, hemen, irinetik kontuz ibili behar geha hemen, Joe. Oain fin ibili behar geha, Hau barruan gehatu behar dulako. Bestela, hau iten egianean, irikitzen bazaigu, barruan irina sartzen bada eta arrautza gero ez da ondo pedatzen. Oirinak kanpotik jun behar du. Kriston Arrautzak ere tristea. bai. Kriston itxura daka honek egia esan, Bai, desde luego. Eharra Osoan inbiar behar du dugu. horrek. Eharre ongoa. Bueno, ni labanakin kontu zainez, porque desastre banaiz Joseba, bida. Serio? Dula gutxi, Batena ondo, moztu ezu, oen arte. bai, baino Ebakin bat intzen ebakia, bai. Bai, Bai, oain jatet, Aberilla, haundilla. oain jatet dena pan de masa madre, dietistak esan ziten, Bai. jatezki hola jateko. Eta orduan, erosinun, Ondo tezu. ogi, baserritar ogi Bai, oitako borobil bat, bai. bakistan polita, tal, eta etzekaten makinaik eixerratan iteko. Orduan etxea junitzan, Eta xerratan diten hasi zinean. eta oia, jun baino leheno, gaueko amaia bitan, okurritu zitziten laban hartu eta xerratzea kongelatzeko. Bai, Ba, Aberilla. kriston nebakia inun, Beitu. odola, orduan, kotxe hartu bakarrik gaueko amabitan urgentzita junitzan, un kristo, un kristo, Ba, nere amaginarrebak ere intzun, eta Baita. gaina gauez, jekitze zan,
eta zehoz jatea, Ai, que eta pobre. zerradun labana, mundu guztiak garrapatu zion egun hortan altzazala. Kauela Baina letxe. asuntua da, zerradun labana oso arriskutsua da. Oso? Zeatikan, oso... Beti pentsatzen du, ok diala, igual gehiago, hor baina ez. hogeia ondo heldu behar deu, eta askotan trapu batekin eusten badeu hobeto. Eta geho moztula zaizatik. Gaina hogeia azala gorra eukitzeu, eta labaindu itezea, eta geho azkenengo pusketa gaizki helduta, eta... Eskei pasazitzaiten, hogeia nola borobila zan, hogeia ondo egon behar du apoia, eta irristatu dintzan, bestela arriskuak etortzen dira. Pues, xerratu nun behatza, en fin. Ai, ama. Bale, hoi kemen utziko ditut, eta... Bintzat hogi hona jaten aizea, garrantzitsua. Bai. Nahi bihatza moztu, baina hogi hona jan. Jo, gaina hoain ez dakit oso modan dabalako kriston okindegi honak daude, inguru, ni behintzat Tolosa juten naiz batea, eta Hernania ere bai. Bai. Eta kriston gauza goxo juten nahi dira. Herri ja guztitan, guantxe idia, okinak irikitzen okindegi honak. Bai. Eta danon artien inbierdeu indarra okindegi horieta jun, hor da hola okin bat horratzian bere ama horreakin, eundoko ogilak iten, ogio jegaina benetan elikadura ona emateigu, horrei heldu behar dio, Esan. Zingoetu hain? Guain behazu, arrautza bota bertara, dena birrindu, Vale. eta geho ja olioakin ligatzen jungo geha, emulsionatzen alegia, bale? Ona. Bueno, eta Nerea, hainbeste saio inda geho, baldakazu baten bat esatezu, gustatuko ziteten ari zukaldari saio baten ibiltzia, edo ez daki kirolen batea, ez daki zehoz ez dezun egin, gustatuko zitezu esan dizkiazun bi aukera justu dia, sekula santarin duen itunak, sukaldatu eta kirola, osea, no me pega nada. Ingo nuke aventurazko zerbait, baina ez en plan el konkiz, ingo nuke tipiko, pues, irla batea jun, Santa Clara irla, por ejemplo, eta jende ezaguna hor superbibenzizko frogak iten, da. Olako zezen nuke, por ejemplo. Bai. Hau iningo ja, Eman eurra horrei, oso ondo. Olako zezen, eta gero, proposatzeaten edo zer gauza ingo nuke, egia esan. Nerea dane apuntatzea, gazeozetan bihar badeu norbait, esatean, sin pelos en la lengua, Nerea edituta hortxe eukiko dugu, ez da? Dudi gabe. Bueno, lagunak, antxo hauek gutxi hon behar du, Ikusi oso, minutu bat alde batetik, bestetik, eta behitu ze itxura, Ze bokaito eharra indeun, Latza, ze ona. Ezin hobia. Ni maionez hain goet, Zu maionez hain, hasioi botatzen, eta saioa bukatzen aiza, gordu ningo detena da. Bertara botakoet, atuna, baitare olibak, belarrak, eta guantxe gatoz, plateraratzea. Guantxe arte lagunak. Bueno, lagunak, antxua prejitu ditugu, honea olibak eta atuna bota deu, eta Nereak eundoko maionez egin digu. Nik indete, Bakizu, pena mantitxo ez ikustia jendiak, mekatxiz la mar, baina ikusi deu indula. Testigo. Bota, hau bertara, Vale. naztuko zu hoxe, eta botako zu honea, goiera kada bat, eta dena hola naztu. Vale, perfecto. Ez da ensaladilla bat, darama maionesa pixkat, vale? Vale. Botako jo olioare bai, baina ospina eta ez dio botako, hainbeste ospinetako dazka, ez dula bihar. Vale, Orduan. zenba botako jo? Pare goiaraka da, eta dena nazten dezu pixkat horrela, Zegoxu. eta botako itutena dare bai bertara, belar batzuk. Vale. Eta belarra bai botatzeko, ikusiko zo, ingo itutena pikau, eta botako jo, menta eta albarka, bi gauzak oso freskagarriak. Oso aproposak, entxala ehar batentzako. Ze ondo. Bueno, zu entxala asko ite aldituzu bain udako parte honetan. Bai, bastante. Tomatea, atuna, pia gustatzen zait. Egia san, bai. Bai, eta gaina askotan playa juteko eta taperrakin jute geha, getaria asko etortze geha, eta asko gustatzen zaigu, taperren ensalada goxoa, freskoa, fruta, sanoa, gaina askek... Helau bateo zitona tonin, da eguna egin da. Hombre, dudik ezin, el heladito que no falte. Bai. Betu zen txalada jarra egin deun, gaina ze koloretsua. Bai, eta hori ere asko balio gorputzantzako. Ez gorputzantzako, ez elikadurantzako ere bai, begikin jatea, baino geho eta kolore geho, geho eta elikadura geho. Hori amaiak askotan esateigu. Eta garbi da, tantxo hauek, ze gauza. Ostras! Ze bokadito. Aizu, probatu inberdet, o? Probatu ez, jan ingo deu. Qué rico. Oso onak. Vale, nik uste tau ja, listo? Vale. Más o menos. Hoi listo. Bira, oliba bat gatu hemen. Hauek ere hemen. Inbiar deuna da, behitu, Hau hemen, jarriko jo hemen onduan laungarri. Horrela xe, ni nola jartzeten hau. Adibidez, pixkat. Politxo egatua, Jo, ekistona. Tomate pare bat arrapatuko ditu gure bai. Hortikan. Vale. Eta hau izango zen. Horrelaxe, atuna, hemen jarri dugu bat. Hola, gainetikan jartzeko. Dekoratzeko pixkat ez da. Luziana. Eta ingo deuna da, bai,
guain. Hemen pixkat. Bueno. Eta hemen alguan bestia, lagungarri. Xoxio ez ibiliko, ez da? Ostras, caprichito, no? Caprichito. Benta pixkat. Eta hemen, albaka pixka. Bueno, Nerea, saio berria. Nahieran ikusiko dugu orduan, ez da? Primeranen, nahieran. Nahieran, esto no es normal. Es que leku guztitan gaude, Joseba. Hau da, utxoroa iziakaten aniburuan. Bueno, noiz hasiko da zehazki? Irailen. Irailetik aurrea. Bueno, launak, bakizue, adibili, ondo pasako zue, eta gaina asko ikasiko dugu, ez da? Dudik ezin. Eskerrik asko, Joseba. Hore bat zuen izatea. Zuri. Eta jarraitu goxaten, da goxatu arazten. Hemen egilitzea gaur egun ikusi, hau xigaten. Agur. Aio.